Industriak egiten ari dira gaur Murruan kokatua dagoen Aianos S.A. fabrikan. Enpresa batzordeak deitu ditu mobilizazioak. Sindikatuetako ordezkariek azaldu dutenez, anitzarmenaren negoziazioaren testuinguruan kokatzen da ekimena. Zuzendaritza urtero 8 ordu gehiago lan egitera derrigortu nahi ditu berginak. Soldata igotzaten truke. Después de todos los años que ha tenido aquí unos beneficios de la leche, y cada vez nos da menos, menos. Cada vez que vamos a reunirnos, cada vez nos ofrece menos y peor. O sea que, y pues estamos aquí, en la lucha, como siempre. Hiru paro egingo dituzte guztira. Goizeko 9:00 ordu batetara, arratsaldeko 3:00 zazpietara, eta gaueko 11:00 goizaldeko 3:00.